Urriaren 19, gaur eguaztena da, oso bero handiz gau, eta gustura hartuko bonke goi balditro ur edo gitxeu bai begizu zen. Eta arazoa, hemen dau lehenengoa, baina ikusten da, egun batetik bestera guzti zeltzen dizela, oso harin, larrarin heltzen diez. Zeu zer badau, ikusiko dugu gehiago dauen. Hemen egon da beste bat, baina orkatzak edo janin dau. Zengotzua? Hemen beste bat, eta nahiko politia. Hemen beste siku bat, baina nahiko handiz, eta beste bat ikusten da, siku dauela, oso argi, baliteke gaurko azkena izetik, ikusiko. Azkenean, kilo la orden eskaz. Así quedan, ez dut nomen baino askoz gehitxo dana dela, behar bada hau izango da oingoz eteni bat egingo dugu bideotan, ze ez da ikusten jarraipena izango duguenik, banaka batzuk baliteke hartzien, baina ez askorik. Ia hori jaiten duen eta gero jarraipena mote dutzun. Dana dela azkeneko kontuek ikusiko dugu beste bideo baten. Ia zenbat gero hartzen dugu zen arte. Ondo izan eta ikusi arte.